Urte sasoi honetan, klasikoetako bat, alergien kontua. Bai. Azten baita, polena, graminia, akaro jende hori airean. Niri aurten konsultara joan eta topatu didate alergia berri bat. Orain arte ezagutzen enuen sustantzia bat edo, gaudeinari diot alergia antza. Eta sintomak oso nabarmena, pikorrak eta azala gorrituta eta gaudeina. Da zer daba? Baten batek esaten digit, gero gaude, eta nik, bihar gaude, egongo gara, mesedez, zatotzela gure lehiakideak. Gaudeina da, oso arriskutsua. Gregorio Santi, Mikel Amaia, Amets eta Joanes. Ni nahi gabe, entzuten, gero gaude. Eta ez dago antidotoderik, momentuz, Gregorio Santi. Ondo gaude, ze hori esan daiteke. Bai. Eroso, ez da? Bai. Arnaz ez duka oraindik? Aurreko saioan pasatakoak pasata? Bai. Baina zailkatu gara, Bai. aurrera egiteko moduan. 6. saioa, urrezko galdera asmatuta aurrekoan, 20.000 euroen, era? Zetarteka ez usteko etxo batzuk eta etxera joango gara, ez? Baina urrezko galderetan ere, fin. Ze asmo, ze helburu gaur? Botea eman, hori da, helburu nagusie. Ez dugu esango beste betzera, ondo pasatzea ez. Ez da egia. Ja, ondo pasadeu. Eta zuek ez auture bai gure ilusioa zan eta indeu, hasi. Baina jarraituko dugu. Pausu. Harremana elikatzen. Belauntzan, zen zuten da? Zer dio jendeak? Bazaki, ezke gu belauntzan noen dela 20 urte ez gehala, bizi, Baina, harrimatu, ostatura edo bazkaldu. Bai, batzu, ni berrobin bizi naiz, oain. Bai, ez da ez asko multu. Belauntzatik Tolosa, Tolosatik Berrobia... Bermudetako triangulo. Eta ez, batzuta pasatzea gara herriti, buelta bat ematea, nora aldatu ian gauzak, etxe berrik, eta gauzak... Zuetaz gauza txarrik eta ez da entzun behintzat. Ez. Belauntzan dinot, herritartasuna ondo, baina... Jendea belauntza... Hori ba. Eutxerri, urdiak, zapazuek. Besteak beste, Mikel eta Amaia, ongietorri. Kerrik asko. Eurentzat, kontrario latzak izan zeineten, aurrekoen, sokatire estu bat, programa ederra. Mikel Amaia esan dugu, pausuz pausu, aurreko esan, gainditzen dugun ondo pasatu, orain ja bestelako helburu batzuk. Gaur ja finala ezagutu behar da. Hori da, gaur finalera sailkatzeko goz. Mikel gogoratuko dugu, irakasle zaretela eta lankide, non? Zarautzen. Bai, Lasalle ikastetxean, ni 4 urteko aurran irakaslea naiz. Eta ni LH2an, 7-8 urteko neskamutilekin. Gozo orainik ere, ez? Bai, 4 urtekuek zepolitxek. Oso. Besteak ere bai, besteak ere bai. Gero DBH, batxiller bat, gure publikoa. Orduen, karo, ezin esan, askorik, ikasliek, irakaslieri buruz eta miluseri buruz, seguru bat telebistan egongo dela, hau Mikel da, hau Amaia da. Bai, espero. Ondo, sorte hon gaur, ongietorri? Mila esker. Eskerrik asko. Amets eta Joanes ere, gurean, gabon ongietorri. Ondo? Eskerrik asko, ondo. Oso ondo, ala behar duguta. Amets, nondik? Zaldibitik, Zaldibitarra bai. Joanes? Portualetetik. Eta batu gaitu? Unibertsitateak. Eta konkretuki? Psikologiak. Psikologia ikasleak. Ni bezeroa. Bai, etorkizun handia. Nirekin badaukazuela da. Konkretuki, zemarre mailan orainik ere? Lehenengo. Aurrenekon. Lehenbiziko maila? Bai, hasi berrik. Ados. Baina badaukazue psikologia korronte gustokorik edo... Psikoanalizia agian. Bai, Bai. Jonesek diru asko irabazi nahi du, beraz. Terapia oso luze izaten baita. Ez dago presarik, gero ordainduta hori guztia. Psikoanalizitaleak. Gainontzean, Amets, zaletasun nagusia musika antza. Bai, bati bat, bai. Musika, kirola ere bai, batea dihotz, kirola ez musika ditu tal, baina bai. Talderen bat, horrela? Rapa generalen aitzen, auto panoramakoa, bai. Euskal Herrian ere, kontuz, musika urban honetan ari gara eta... Bai, kosta itxak. Bai, kosta itxak. Aiago KCO, adibidez. Pixkanaka, bai, esan daike, bai, ez bai. Ondo. Zakua irabazita, barra batzuk botako ditu hemen? Ez dakit. Bueno, pixkanaka. Martxa aldan azkarna, zakua irabazi ezkia urrutia. Jones, tu? Ni saskibali jokalaria, bai. Jokalaria. Bai. Ze Ni basea. Joko antolatzen. Bai, hori da. Ados, 3. jokaldia, 2. Hori da. Eta entrenatzaile ere, bai? Entrenatzaile ere, bai. Hori gareten bertan? Hori da. Oso ondo, badakizu hemen helburua, nolabait partekatzen duzu, puntuak saskiratu. Hori da, bai. Ados? Bai. Eta zakua irabazia dela. Bikote, animo, zorte hon. Eskerrik asko tortziarren, eta etxeko guzti esan izartu, gaur miluzen zakuan, 104.000 euro dituguta! Eta aipatu ditugu, ikasle gazteenak eta beste adin batzuk eta batxiller batekoak ere maite ditugu,
Bereziki hauek, Leioako gure lagunak, haupazuek. Jose Miguel Barandiaran ikastetxekoak. Oso ondo, bai ideia eman didazu alergiaren proba egitera joan behar naiz. Nik katuek, akaruek. Eta gaudeina ere bai ez, zuke. Eskerrik igual be bai, Eskerrikina, oso arriskutsua ere. Eskerrikina be kontuz. Bueno, eskerrik, gero gaude, nila hil ez zuzenean. Eskerrik, etorri zareten. Bai, Vale? Arrastoz hasiko garalako. Gregori eta Santi ze proba da? Arrastoz. Eta egin behar dira, puntuak irabazi. Lehenengo taula, lehenengo arrastoa. Oker egoten ere badakite. Zuaitzak. Antonimoak. Medikuak. Erori egiten dira batzuk. Pikuak. Seinaleak. Fruta. Batzuenak gezurretakoak dira. Sudurra. Erori, Ilea. Aitzakiak. Zuriak egotea nahi dugu. Zainzuriak? Bale. Zainzuriak? Hortzak. Oso ondo! Noski ba, okerrak, erori, gezurretakoak eta zuri. Erakutsi hortzak, 70 puntu irabazita ja. Oso ondo! Eta zeuek hasi erantzuten. Bigarren taulan, lehenengo arrastoa, denok gara nahi dugunean. Jatorrak. Zuek orain. Lagunak. Gaiztoak. Zuri ere bai. Oholtza gainean ikusi duzu, ziur. Abeslariak. Dantzariak. Ezaki. Komikilariak. Komikoak. Normalean abestu ere egiten dute. Aurkezleak. Antzesleak. Hortxe gabiltz. Bai. Koristak. Ez, denok gara nahi. Venga, hau bai, sudur gorria du eta ez du griperik. Gu, Pailazoak. Xuxen, oso ondo! Xuxen, oso ondo, zorarri! Ez da dugu puntu? Mikel Amaia, zera kustaldi. Oi. Ametxe, Joanes, ia puntutxu batzuk. Hirugarren Ia. taulan, lehenengo arrastoa. Korrika egiten jarriko zaitu. Korrika. Korrika, korrika. Autobusak. Ondo. Presa. Txirrindulariek ere parte hartzen dute. Entrenatzaileak. Sprint. Triatloia. Lehenengo hiruei saria ematen zaie. Turra. Duatloia. Duatloia. Mikel Amaia? Olimpiadak. Ia, orokorrago. Igerilarienak igerilekuan antolatzen dira. Lasterketa. Hori bai! puntu, Amet Joanes, iritsi berriei. Oso ondo. Ikasi dugu, probaren izena, Gregorio Xanti. Basmatzen ez, Juanik. Hori. Ei, mintzetan ona zarete, Bueno, a ver, bai. Hartu lekua, mesedez. Beste erakustalditxo bat, Mikel Amaia. Ez taldean, puntu bila. Apa belauntza, depora. Ikusi, aurrena. Eta ekin. Maskara. Hiltzailea. Soldatzailea. Bai. Oso ondo. Tripako mina, apendizitia. Apendizea. Bai. Beste aldean, no? Bien artean. Igerilaria eta sokorrista eta... Medusa. Sokorrista eta itotzen ari den pertsona. Marmoka, bai. Marmoka karrapat. Apendizik izan den? Beste aldean, ez da? Bueno, ez dakit. Bueno, egia, bai. Bai, ez da? Beste aldean zer? Apendizea. Eskuinean. Bai. Bueno, bakoitzak galdu Baukazue aldean. apendizea? Bai. Bai. Ez da? Nik ere bai, egunero eskertzen diot. Zainkoari, eskerrik asko. Eta marmoka batek pikatuta inoiz? Ez, oraindik. Diri bai. Mikel? Ni bai, behin txikitan. Horrek, bai. Diri Ibizan. Dena den, Gregorio, zurea zen karabela portuguesa hauetagoa. Bai. Bai. Kontu zoiekin,
bikain, 70 puntu. Oso, Mikel Amaia, hartu zuek ere lekua ba, Amets eta Joanes bestaldean. Psikologia pizka bat aplikatuta. Zebora. Txaro, Itxan. Eta orain bai, hasi. Txirula jolea. Bai, zeharkako txirula. Bai, zeharkako txirula. Guau, zer da hori? Salto, korrika, Oso ondo, olimpiadak, Oianean, Tarzan. Ez da oianean. Ondo ari da, Pam! Eta gero... Indiana Jones. Bum! Hori? Zer da? Eta salto, kangura. Ez. Pertsona da. Pertsona da. Zer ari da egiten, oso ondo ari da, Saltok. Bai, Korrika. saltoka baina, nola zaten zaio horri? Korrikalarie. Ez? Pam! Uretara salto egiten duen? Ez. Parkour, estilo. Hirugarrena. Txoria eta Rio de Janeiroko... Ez. Zer da? Gurutzea. Txoria eta? Arbola. Akabia. Ez? Txoria eta? Errez hau? Txoria eta? Txoria eta... Eta nekazari. Txorimanoa. Hartu lekue. Txoria Rio de Janeiron. Bai, ez da? Mikel Arnaz ez du Parkurrindu. Baina oso ondo, Ni ere ona naiz, Begira, A ver. Joder. Txalo. Berrogeina puntu. Ondo. Ez dakidana parkur egiten mikrofonoarekin. Behin egun salto bat eta... Argatu. Bai. Txalo, eta puntua baratu. Bai, banatute, bai. Oso ondo. Amets Joanes, zuek imintzio kata zer moduz? Bueno, Ondo, leku hartzeko goz. Usatzen zait, Gregori Santi, bestaldean. Hiruko bat, Saskibaloian bezala, alegia, demora. Pentsatu ondo aurrena, eta hasi orain. Emakume bat, monja bat. Ez da monja ez. Emakume bat, idazkari bat. Ez. Kontuz esaten dugun, bai. Neskato bat, aktoresa bat. Nor da? Pertsona konkretu bat, bai. Madon, ezakit, Shakira, Jennifer López. Zu, bai? Rapeatzaile bat. Eminem. Ez. Rapeatu. Estiloa, rapa edo... Hip hop. Txupoia. Ez, Dracula ozeten bere biktimari. Bai. Non? Lepoan, Leuski. Da bat falta? Nor da? Iluzea. Joanes, nola egoten da? Mona Lisa. Ez. Zut, estatu da... Edith Piaf. Zer egiten da berarekin? Dorothy. Zer da, hoi. Neska bat... Pampiña bat. Pampiña. Hartu lekue. Bueno. Bai. Pampiña bat dela edo, bai, adierazti falta. Barbi psikologoa. Barbi psikoanalista, ez da? Hori da. Barbi hareman duzu zure amarekin, horrelakoak esate dituna. Santi zer? Barbi zan. Barbi. Jesus. Nola ingo zenuken zu, Xanti? Beste zera batekin ez dakit. Ja. Kotxen sartukenekin. Ba, esan bai. Baina gero imintzio egin behar dira. Ideia oso nahi ditugu. Eizuek, 40 puntu haupa. Eroglifiko batzuk, erogliren barri, badako? Nik ez. Ez, zu daukazu berarekin... Bai, Zuk ez eres? Uko egiten dit beti. Uko egiten dizu? Egin ditu saiakera pare bat, eroglio zer maduza, zuri ez. Ba, arazotan dago. Beti, hori... Serioa da. Ah, bai? Bai. Orduan zuek, arnaz hartu, hierogliok, ze prestatu digun. Gregorio Santi, lehenengo eroglifikoa zuentzat, denbora. Udako jakia da. Udako jakia da. Venga. Zantxinoa. Txinoa. Ez, izena. Al. Bale, Alpargata. goizen zer? Alzueko. Ez, esan zu. Alpargata. Ez, lehen esan zu? Zapatilla. Txoko. Alzueko. Ez, Al txino. Eratua. sandalia. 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 Sandia. Sandalia bat, al kenduta al patxino da, al kenduta sandia. Vale. Sandalia, sandia. Elatua, hortxata. Bai. Bota, ez da. Ia bigarrena, denpora.
lagunarekin aritu naiz? Berriketan. Bale. Bai! Baina berrikel badakit berriketan ikusten. Osando? Izango zarete zuek, berriketeroak, lagunekin. Gregori ganera zalantza, Olen isili, berrita harpuntu. Nik eta Maia, eroglifikotxu batzuk, aurretik nabarmen gozatu. Lehenengoa denpara. Mesedez, aire egokitua. Itzali. Bikain. Guazeneko Gontzal. Gonnik ez dugu behar, Itzal eta Bruce Lee Itzali. Osondo. Eta Amaiaren etxekoak 13 urte baititu berak amore eman, jazuzen. Ja, pasare. Hau Mikelen lehiatilara, mesedez. Bigarren eroglifikoa denpara. Xakean beti hobe. A ver, zoar. Ez. Zortza. Zoez. Bai. Betza. Beoso. Betza. Bi beoso. Betza. Behar. Xakean. Behartza. Bi Xakean. behartza. Xakean. Bel. Beltzak. Beltzak. Claro. Beltzak, hartzak. Claro. Beleak. Hartzak. Eta hibridoa. Baten hasiera da beste Amaiarekin. Beltzak. Eta ze egiten hasi, beltza? Ez. Ez, zurizia azten da. Privilegioa hori da, hobe beltzak. Xakean beti hobe, beltza, Bai. bigarrena. Az da bila bestea, ez da? Bai. Ez dakik jo. Bai. Da damatan be, bai. Damatan osona, hori bai, Vale. Berroita garpuntu, ondo bikote. Az da bila bestea. Claro, beti lehenu mugimendu eta bestik zan. Vale, anaitzi, Joanes. Damatan eta xakean onak, seguru. Espetxa, Pentsaz. Hieroglifikoetan irudimena behar dugu. Hori da, Lehenengoa denpara. Nolakoa zen filma? Zer ikusten da? Ama, Vale? semearekin. Ama bada erantzunen zati. Ama keni. Eta gero orokorrien, bai? Ama keni. Kendu bestera batera esan. Keni Ama. bestera batera esan gu. Ama? Ama... Nolakoa zen filma, ama? Ama... Kendu Amodio. i bestera batera? Amodio. Igabea. Amaiga. Bizati, ama eta ken i hori igabea behar genuen, ama igabea. Azken segundotan ikuste dut, ama zela ja laguntza. Ama, mesedez, lagundu, ama. Bigarren eroglifiko hau bazuek, denpara. Nafarroakoa da honena. Susirik musu. Ez da suziria. Su artifiziala. Ez, zer da? Leherketa, estanda. A ber, beku ez zer da? Satorra. Vale, orduen zer behar dugu. Torra. Vale, goizen, musu hori nola esango dugu? Atorra, no, musua... Nola esango dugu mehen izkeran? Moa, mutura. Pa, orduen? Vale, orduen. Txiz. Torra da, padaukagu. Pa behar dugu orduen, berba bat behar dugu padaukana kendu egin behar diegulako. Txispa zen kasunetan. Txispa pakenduta txiz, torra. Satorrari sakenduta, txistorra. Iepa. Punturik ez, txalo bero bat saiakerari, mesedez. Bai, guapa. Eta bain, Ilaskizu, Gasteizko korte inglesen izan zara? Ba, bai. Bai, bai, oso ondo. Bertan izan da... Parkin hori erabiltzen dudalako nire grabaketak eta itzen nuenean. Ja, han kotxe utzi eta gero igual artiumera, ez da? Baina kotxe auzoko erabili. Bertan izan da Leixuri Etxaide, eta honako kartela topatu du. Gazteleraz dio, Aseo de minusválidos, euskaraz berriz, komuna elbarrikoen. Eta aritu naiz pixka bat ikertzen, gau, non bikote datorren akatsa edo, antza, itzulpenez eta arduratzen da Gasteizko korte inglesen, coach. Elbarrikoen, Komun, elbarrikoena, ezkerik asko aleitzuri, bi ezkera, zora barriko. Elbarrikoen, bere gala esango nukeen. Lan asko itzen da azken aldian, Bai, leku askotan ikusten dira bere artelanak eta. Uste dut lehioakoek gaur abestu baino, ikusi nahi gaituztela guk kantuan. Bai? Guk abestu da zuek txaloekin lagundu, bai? Venga, zue ritmoe, venga. Bat, Danok, venga. Du! Ni iluzteko esku, atzeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Oso no txaloak, lehioa! Ondarea. Guk ere abestu dago guk bat, ez da? Urren guk regariak eta santi. Bai. Baldin eta? Pasatzen bali badu. Hori ba, hortarako, hasi puntua pilatzen. Lehenbiziko eskua. Atzo ere, pasatu zitzaidan. Ondo?
Zer saritzen dute Ricardo Arregi sariek, argazkilaritza, literatura, kazetaritza edo margolaritza? Literatura. Ez. Kazetaritza. Hori bai. Oso ondo. Zein dago. Bueno. Batzuk? Xiristi miristi salak ikilizo polio plakeren urrupedan edo klikiki milikili klik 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 klik. Zenbat aldiz esan du klik, Miko Etxartek baga boga klik kantuan. 3, 5, 7, 9. 5. Klik, klik. Baketan oso onak, Onak zari zenbatzen. Zatu duzu hortan lan egitea? Zagin lan bideo izan daiteken hori, baina. Zalantza dituzu, zure kantuekin. Aktore hauetako zein da, zaharrena, Loli Astoreka, Ramon Agirre, Tesa Andonegi edo Jose Ramon Soroiz. Loli Astoreka. Jose Ramon Soroiz. Ondo errebotean. Batzuk? The Police taldearen ze kantu da. You belong to me. Ba. Every breath you take. Oh, yes. Correct. Wow. Sting zaleak? Bai. No, The Police oroar. Bai. Atzo ere pasatu zitzaidan. Euskal Gorren elkarteak erabiltzen duen zeinu hizkuntzaren arabera, ze esan nahi du? Zeinu honek? Inauteria, zinema, zirkua edo festa? Festa. Zirkua. Sinema. Bai? Eta askatzeko aukera? Bai? Ez. Ez, Momentuz ez. Ona dago, nizateko, ez dut apurra datziko eta hori, bideroak iala. Nola du izena, Andoni Olloki egiren diskoak, Infernua, Satan, Amorrua edo Bekataria? Bekataria? Bai. Bekataria. Andoni Olloki egi handia. Atzo ere pasatu zitzaidan, despistatua izatea zer den, hala dio. Zerbaiten bila ibili eta eskuan edukitzea. Komodina bezala? Bai. Ba, eskuan duzue? Ondo! Gregorio eta Xanti, komodina zuentzat? Ederto! Azken orduko inspirazioak izan ditu, Gregoriok. Mikel Amaia iabesterren beste, zeuen esku erantxan da. Eta honela dino, eguna pasatu dezaket, horrela. Azteko, zenbat metro neurtzen dute saskibaloi, zelaiek. 23 biderra 2 metro, 28 biderra 5, 29 biderra 4, 30 biderra 6. 30 gehi 6, biderra 6. Errebatea. Entrenatzailea hemen. Saskibaloi. 28 biderra 5. Eskerra. Hene bada. Mikel Amaia entzun hau? Bai, zindagizut, ez dizula lainoiz gezurrik esanetan, zaude ziur. Ze lantaldeko kidekin batera entzun dugu kantuan The Mode Quartet. Gregorio taldea. ari zen zenbatzen. Euskadi irratia, gaztea, albistegiak, kirolak. Albistegiak. Errebatea. Euskadi irratia. Errebatea. Gaztea. Ondo. I letra. Mikel Amaia, zeren olimpiadak ospatzen dira? Puentin, bakarkako igeriketa sinkronizatua, sokarekin eskalatzea, matematika. Sokarekin eskalatzea. Bakarkako igeriketa sinkronizatua. Matematika. Ondo. Onak zarete, matematikan? Matematikan onak? Bai, ni ez. Bai, Olimpiadetan izan zara? Momentuz, kontuz. Entzun hau. Baratzeko pikuak igiru bosto ditu, dantzan da gehien horreko oinakada. Zein
egon dugun bikotea. Tapia eta Leturia, bueno, entzun badazio zer, Tapia eta Leturia, Pantxoa eta Peio, Zabaleta eta Imanol, Laja eta Landakan da. Zabaleta eta Imanol. Oso ondo. Letra. Mintzatu nahi eta kosta, hori dio. Esaldia saltzen duen argibide horrek. Beste bat? Pelikula bateko fotograma bat. Ikusten ari gara. Ze pelikulea, Maia baietz? Min Sunshine txikia. Bikain. Ederra pelikula, Oso politxe. Ba. Saiatuko zarete askatzen? Bai, Venga, Mikel. hitza mingain puntan izan eta ezin esan. Bai. Mikel, Bai! Bezarroko magikoak. Eta como doña Saritan. Oso ondo. Hame Jones, ez gara gutxio izango, Ez. Ez kokildu, Ez, a ver. Aurrera, ni zuen psikologo orain. Vale. Murphyren legea. Ez den betetzen. Ze koloretako argia igortzen dute pantailek, urdina, morea, laranja edo horia. Urdina. Ondo. Letra. Entzun. Tarantella, ederra. Ze instrumentu, entzun dugu? Gitarra, ukelelea, bandurria edo mandolina. Mandolina. Oso ondo. Ondo. Eta segi? Nola zuen izena, Elkanok munduari bira emateko erabili zuen itxasontziak. San Antonio, Santiago, Trinidad edo Victoria. San Antonio. Victoria. No, Victoria. Oso ondo. Bai. Ah? Nola jarraitzen du Peiremans taldearen Bemidji kantuak? Euri azariko gara, etxean egongo gara, lasaitu egingo gara, kalean izango gara. Etxean egongo gara. Kalean izango gara. Euria zariko gara. Egon amezedez. Baina bitartian... Entzun, nugu osorik, baina lanean segi behar noski. Antxen teieria eta disko bat. Kontuz, Benetan? Kontuz. Hame Jones. Donostiako ze auzotan bizi da jende gehien. Amara Berrin, egian, Grosen edo Antiguan. Egia. Gezurra, bueno, bai. Amara Berrin. Ondo. Bloke itxusinak hortxe daude altuketa. Erden, asmatu eta gero... Lagunak egiten beti. Murphyren legea aipatu da, ez dakigu zergatik, baina beti gertatzen da. Hala dio, esaldiak. Aurrera, Hame Jones. Para, ze hilabete ezkutatu dugu? Maiatza, iraila, azaroa edo abendua. Maiatza. Iraia. September song! September! Ona? Borduan emini May, September, Bai, ez da? November. Ja, denak. Claro. Hilabeteak ikasteko. Gregorio Xanti, puntua pilatzen ari gara. Probatu nahi duzue? Ez. Opa, bikote. Zer kendu dugu Kazakstango banderatik? Kurriloa, izarra, arranoa, edo ilargia? Kurrilloa. Ilargia. Arranoa. Oso ondo. Bai, eskatzeko Berri aukera, Mikel. galdera serioa gariri edo. Hor, Bai. redakzio taldino. Kurrilloa zer da, ze beti agertzen da. Hegazti bat? Bai? Bai. Ah, bale. Kurriloa. Ez dakit, dordun beti agertzen da kurrillo, da esaten Kurrilloa. dut. Hau bilatu behar dut. Bale, legazti bat, bale. Mikel Amaia? Este? Este, Mikel? Ez. Ah. Zer herritan topatuko duzu Nestor Basterretxearen olatua, eskultura, Bermion, Ondarroan, Mutrikun edo Deban? Mutrikun.
Bermeo, Ondarroa, nik uste Ondarroa da. Vale, bai. Nik Ondarroa esango nuke. Bermeo. Bermien farol berdien, rompiola zera. Ederto. Eta orain bai. Bai. Kotxea garbitu ondorengo egunean euria egitea. Eta antxe Murphy barrez. Osando! Zondo bigarren komodina. Markagailuak 320 puntu eta komodina Gregoriok eta Santik. Mikel eta Maia 220 eta 2 komodin. 240 Amets Jones. Markagailuak nahiko parekatuta. Komodinen aldie. Amets Jones hausart, amaireraino. Gregorio Santi, zeuek hasi erantzuten. Homo espezieak izan ziren. Hori da, jakin nahi duguna. Homo espezieak? Bale. Homo habilis, Homo nimo, Homo gorgius, Homo ergaster, Homo geminis, Homo erectus, Homo sapiens, Homo neanderthalensis, Homo luzonensis, Homo heidelbergensis, Homo naledi. Homo sapiens. Zuek esaterako bi. Homo habilis. Ondo, izaki trebea. Homo erectus. Trebea, hau ede. Homo neanderthalensis. Eurasian duela 40.000 urte bizitena. Mikel eta Maia? Homo heidelbergensis. Zondo. Homo ergaster. Oso ondo. Bi zuzen oraindik. Homo luzonensis. Geminis da gorgius ez. Homo luzonensis. Bai. Homo luzonensis. Zuzena da, eta Mikel eta Maia? Komodina. Homo comodinus. Homo naledi, erantzun zuzena. 150 puntu gehiago. Mikel Amaia, bigarren erronda, bastanen daude. Arizkun, Berro eta Elizondo, Lekaro, Salmandoz, Arratzu, Garai, Ziga, Erratzu, Irurita, Sopuerta. Arizkun. Irurita. Osondo? Ikusgarri herria. Elizondo. Hanbien hau. Mikel Amaia. Ziga. Almandoz. Egoaldean hau. Lekaroz. Mikel Amaia. Erratzu. Azken zuzena. Berroeta. Tabulosatzeko aukera. Zuzen! 150 puntu! Eta hirugarren errondan, adi, UNESCOren gizateriaren ondarea. Doneiakue bidea baote da, Baionako katedrala, Alhambra, Altamirako leizea, Ekain leizea, Kursal, Askatasunaren estatua, Shelter Bridge, Aizaren orrazia, Bizkaia zubia, Persepolis. Amets, Jones. Bizkaia zubia. 2006an izendatua. Alhambra. Mikel Amaia. Bai? Altamira. Ondo. Amets, Joanes. Haizearen orrazia. Besta ba? Gregorio eta Santi. Persepolis. Persepolis. Shelter Bridge. Asmatua da hau. Done jaku bidea da. Akats bakarra dago, Gregorio Santi eta asmatu beharko zenukete. Bai. Taula. Done jakue bidea. Eta, oaindik ez du irabazten, nola? Kai leizea. Bai, seguro? Bai, ez da. Komunina daukegu.
Komoiek asmatzen du dena, edo ez? Ez. Ez nik ez, baina zer. Akats bakarra dago. Bai. Edo planto edo jarraitu. Ez da askataz. Planto eta jazta. Planto etzarete egitxeko. Ez da irabazten esan behar deu. Baina ez... Eta leizea bada, zedie kostaldeko leizek. Oin nahi duzu? Ba, ekain leizea. Ba, ekain leizea. Eta komodina. Komodina? Zer, ja asmatu deudena, ez? O ez? Komodina? Bai, klaro. Beste erantzun bat. Beste bat gara, baina ja... Askatasunen estatua, Bai, askatasunen estatua. Jesu, zen nervioso jarri nauzun, Ilargi. Ilargi etzitia. Zuretzat Ilargia lapurtu batia da, bero. Zuzena! Kostata zemalan! 250 Gregoriok eta Santik markagailotara goaz! Mikel Amaia 550, Amets, Joanes, zuzkitu dugu haut batzuek, 380. Eta batzuk urduri ziren bitartean bestak ere, bai, Amets eta Joanes kale egin dezatela. Bueno, asmatu egin dut eta... Baina, fin, zuek. Bai. Azken unera arte, bizirik. Zer moduzko esperientzia, Amets? Ondo. Bai? Berezi, behintzat, espeziala. Gustatu zaizu telebista barrutik ezagutzaren kontua? Bai, kurioso da, bai. Dakizun bezala, eta txeko ere esan, 3 urte barru, 4 urteko ikasketak dituzue? Bai, printzipioz bai. Bueno, bi psikologo, doktore, fin eta jator izango dituzuela, ni joango naiz. Eskerrik asko. Bietara igual. Beharra izango duguta. Bikote mila esker, rapazue! Lehengo lepotik burua, gure Mihiluzek, aurreko 4 buru berak, alegi, aurrera egin da, Gregorio eta Xanti. Ilargiren laguntza. Bai. Eta Astro eta gainontzeko sateliteak ere behar izan ditugu. Mikel eta Amaia sendo. A ver. Sendo, baina arrokeriarik gabe. Kirol esatariak, esango lukenez. Puntu gehiagorekin zuek, belauntzarrak erantzuten lehenak. Ados? Zulekua, sokatirara goaz. Gregorio eta Xanti, denbora. Zein kiroletan aritzen da, Alex Goitiandia markinarra. Surfa. Zesta puntan, zenbat egun daude martxoko eta apirileko egun guztiak batuta? 71. Bai. Nork ilustratu du Lina Plastilina liburua? Paso. Josep Izkik, ze hiritako auzoa da, txurdina da? Bilbo. Bilbo. Norena da, itzino bat erran eta banua berehala izeneko diskoa? Zetak. Olatz Zugazti, goazenen zemagarren denboraldia izango da hurrengoa? 6. 11. Nola esaten zaio urtezar gaueko festa bereziari? Kotilloia. Kotilloia. Zein herrialdetakoa da, jatorriz, Xula Gabilan, beraberako jokalaria? Senegal. Argentina. Jarraitu kanta, xuri beltza ona duk baina xuria berriz. Obea. Nola du izena, Katalunian jaten den tipulin, xamur eta gozo ezagunak? Kalsot. Kalsot, bairixe. Ze izkiren artean darama H letra Simaur hitzak? Ez darama. Oso ondo. Zein kiroletan aritzen zen Peio Goikoetxea Ermuarra? Zesta puntan. Txirrindularitzan zein kontinentetan dago Sudan? Afrikan. Bai. Zein musika talde ospetsuren albuma da 40 Leagues? V40. The Rolling Stones. Zenbat kontxonante ditu Karramarro hitzak? 2. 6. Ai, baina. Ze kiroletan aritzen da Damari Segurrola? Surf. Futbolean nola dio atxotizak sardina bat lan, sardina bat? Zaku. Jan. 60 gora zein urtetan sortu zen Sydneyko Euskal Etxea? 78. 76an zeri esaten diogu hortze garajea? Ulertzeko moduak Amaia eta ziren, baina 6 guztira. Ondo, Mikel Amaia. Bikain, harrapatu gaitu, gorbe? Sokak, baina. Urrengo Mihiluzan elkarrik usteko aukera. Hori da. Eta oso ondo zailtzatela erakusteko ere bai. Iritsiko da. Ia finantzu bat egiten dugu, nau pasue. Hori. Mikel Amaia, eskerrik asko! Gregorio eta Xanti. Askotan larri, baina beti aurrera. Bai. Hori zuen bizitzaren definizio ere izan daiteke? Bai, eske gugea lehenoko proban bezala homopotrensis. Potrensis? Homopotrensis, bai. Eston potra. Potra daugazue? Bueno, talentu ere bai, Talentu ere bai, baina. Aurrekoan urrezko galdera asmatuta,
gaur 11koa eta aurrezkoa bera asmatuz gero erne jokoan, 104.000 eta 800 euro! Epa! Eta zenbat homo batxilleruz publikoan, Leioatik, apatzuek! Jose Miguel Barandiaran institutotik! Etxeko deialdia gurekin bat egiteko unea aplikazioan, finala gurekin, 1 euro eta une berean egiteko. Sapiens asko horre etxean, Nik etxean asmatzen dut, hori. Bai, Asmatu? Bai, asmatu azkar. Gregorio Santi, Santi, esan dugu gimnasiora eta joaten zarala. Kirol gustokoena, pentsa, umetan, zein zan zure kirol gustokoena? Hombre, nire gustokona tenisa zan, baina belauntzen tenis pistaik etzeon. Eta Tolosan esan genduen bezala, kakarrak. Así que, futbolen ibiltzen ditzen. Futbolean? Bai. Gregorio? Ni ibiltzen nintzen, pilotan hasi nintzen, txikitan, baina eskuan kriston mina ematzezian. Eta orduan gero, ja, harrapaketan eta lako txorak editan. Polizikakos eta... Gregorio ia baliogarria izango den? Esku. Pilotan. Sorte hon, nabarmendu dira denbora. Koteto eskurra esku pilotan, bai edo ez? Ez. Eladi Altuna. Retegi, bigarrena. Bai, izan, bai. Gualtari. Iturri. Bai, ez? Bai. Barberito lehenengoa. Bai. Lara Arruabarrena. Tenesenean. Ola izola bigarrena. Bai. Batxitxa dukazu. Bai. Anoetako txikita. Erdosta menor. Bai. Eta ez eman non. Egia estatu egingo dugu? Bai. Lau akats. A ber... Pilotari asko daude, baina jakin nahi duguna da eskuarekin egiten diren modalitateetan. Batita aukendu, barberito bai. Iturri kendu. Eta igual sartu... Baltari sartu bai. Eta iturri ere bai. Iturri? Bai. Oain bai ez estatu? Bai. Eizatu? Lau, berriro. Bai, ez gara, ze? Izena boitu dau. Eladi Altuna, boitu dau. Baltari. Eta kendu erdoza menor kendu, eta sortu anoeta txikita bai, hori bai, eta... Kendu inbardu baten bat, edo sortu. Koteto estura bai. Bai, hori da. Eladi Altuna orduan. Honea pasa bai. Eladia? Ez, koteto bai. Hau da ez kupelotokoa, zesta da. Bale, bai, eladia, bai. Bai, estatu? Egia estatu? Bai. Lau, berriro! Bai, zu. Zeten, zu. Lau akats, egin aldaketak, azken 10 segundu. Oi. Eladia. Kendu kendu iturri, kendu batita, eta kendu anotetok txikita. Hola. Ba, jazta. Ba, gaizki. Gregorio, Santi, urrezko galdera. Gainea. Ondo begiratu amaikakoari, galdera da, Euskal Herritik kanpo jaio ziren bi denbora. Paris da, esango da. Lara Arruabarrena, Tolosan jaio zen? Tolosan jaio zen. Bai, orduan, Baltari alidez, da? Igual Eladi Altuna. Bai, hoi Kuban jaio zen. Eta, anotako txikita? Baltari kanpotan batean ezakit. Vale. Zemuz? Gaizki oso. Nahiko zaila, baina beno. Baieren muan, Retegi bigarrena, Barberito lehenengoa, Olaizola bigarrena, zuzena da? Eta ze pilotariak, Retegi bigarrena inoizko aurrelaririk bikainenetakoa, Olaizolarekin batera alegia. Eta Barberito lehena buruzburuko txapela jantzi zuena, 1953an. Koteto eskurra. Eskupilotan ez, Santu Santik. Zuzena da? Erremontean, historiako onenetako hau. Eladi Altuna. Ez-ezko eremuan zuzena da? Erraketista, zen hau. Erdosta menor, ez-ezko eremuan, bai? Puntista, aurrelari bikaina, Markinarra.
iturriri zerbait jarri diegu, pilotari joatzeko. Zuzena da? Eta pala da bai, palaz jokatu zuen, 71-etik 98 bitarte. Zer dio tenislariak Lara Arruabarrenari buruz? Tenislaria da, Ez ezko ere muan, zuzena da? Tenislari profesionala izana, egun padelean antza. Bai? Tolosarra? Anoetako txikita? Ez ezko ere muan? Erraketista profesionala hau ere. Batxitxa du kasurekin ibili zarete eratona. Bai. Eta? Zain? Batita du kasu. Dauden biak? Bueno, batxitxa du kasu. Ez ezko ere muan? Zuzena da? Ez dira trinketezaleak, Gregorio eta Xanti. Dauden biak trinketean, eskuarekin. Bai. Trinketean jokalari honak biak. Igual Waltari fanantzin gehiago. Urrezko galdera, Gregorio Santi. Momentuz 225 € zeuenak. Jokaldi bera egin dezakegu, aurreko programako jokaldi bera. 225 guretzat eta 1000 zuentzat. Euskal Herritik kanpo jaio ziren bi. Hori da galdetu duguna. Waltari, esaterako, aukeratuen artean. Bai? Kubatarra. Izarra handia, estilo oso berezikoa, beisbolean aritua, pilota jaurtitzen eta horrik hasitakoarekin. Aspaldiko izen batzuk ditugu, taulan, orduan izan ziteken, ez da? Erraketistak esate baterako mundu osotik zer egizien, jaio euskalo non, 1000 € jokoan Gregorio Santi, finaletan oso onak zaretela erakutsiz. Eladi Altuna, erantzun zuzena da? Barberita lehenengoa, Errioxan. Errioxarra. Gregorio Santi, baina ondo dago, 225 € gehiago pilatu ditugu. Segi pilota zintzen, zagoa erori arte dago egote. Etxekuek, segi hor gurekin bat egiten dago guretzat